Guri esan digute kantatu ere ez duzula gaizki egiten. A pixo kantatzen. Pixo? Bueno. Bai, elkarrekin aritzen zara eta kantatu. Jo, basa, que oso estar txarkin hau, Katarrokin hau. Ah, izan altzara, begira. Baina aritzen zara zure maiz kantari edo? Bai. Itziarrek asko errepegatzen dio gaur tirapuk jartzen duen musikari. Bai. Asko figatzen zara musikan. Ez que musikak eramaniten hau musikak. Horregatik igual arituko zara abesbatza batean kantari. Oso polita. Musika polita jartzen da izate, hau bezala, oso polita da. Hau zara garria da. Bai, zauzko. Galderarik ez dut. Kantatzen duzu abes batzan? Bai, zautza. Ta hori? Afizioz? Ba, klaro. Afizioz. Zuen abes batzaren... Asko guztan zatelako. Zuen abes batzaren izena oso zaila da guretzat. Nola izena du? Xa, data parrokiela data. Baina nola izena duzu? Santa Maria la Real. Ah? Guri beste bat pasai dute. Guri esan digute beste bat. Bai, vale, igual dio. Santa Maria. La Real. La Real, haupa, La Real. Zematero elkartzen zarete, ensaioak eta egiten. Astero juntatzen zarete. Bueno, konzertu bat odaka honean aztien bitan. A behira. Azti ertia eta osteguna. Aste honetan ensaio duzu ez? Bani bola honetan ez naiz joan. Oh! Ez lan ibirin ez da, ez nakan juteko. Ensaio faltan zaude hor duen. Bai, bata, ensaio gabe ezin da joan katatzea. Ez pa, ba, ensaio du dezagun. Ba, ah, baina, txeka, musika daukagu, faltatza dugu abes batza. Hori. Gure da dator abes batza! Serio? Santa Maria la Real. Abes batza hementxe oso osori gitziar. Ez zure abes batza? Jungo nahi, kantatxe. Joan gozara eta kantatuko zenuke? Ez egize, kantatak. Baina lena ho... Ez, emozionatuan hau. Bueno, lasai, hartu arnaza, lasai. Julen, nire zela daude, dena beste. Bai, da tolonero abes batza. Tolonero! Apa zuek! Ala ere, bai, kantatuko diguzu zerbait, gitziar. Ez behar, guan... Korruzia horaino ekarri dugunerako, ez da? Lehen da bizi, Anita eta Mikel zuire eskerri asko, tortzeatik eskerrak emateko gaude gaur eta... Antxon, bai, Maria Suni ere. Aritu gara, lorea gora eta gara. Lorea, maitasuna adirazeko balio dutela eta... Maria Suni eta dene dut, Maria. Eta orain! Zu, hau da abes batzaren pozizioa iziar, bai? Zu no jartzen zara normalean, zein da zure lekua? Erdi-erdian? Bai? Ba, familia, zuek ementxe geratu, lasai-lasai, bai? Iziar guazen? Bai? Zure lekura, eh? Zuk esan non. Haupa, gabone gazteik da eskerrik asko zuei ere torzea batik. Txalo iziarri, hombre! Eskerrik asko! Etxaten bakala. Hau xe da zure lekua, abes batzan? Bai. Hemen txek kantatuko duzuzuk. Hemen txek kantatuko duzue denok. Danak, bai. Hau sekulakoa. Hemen egia akustiko asko eta izan ditugula, talde asko pasa ira hemendik. Hain haundirik sekula ez. Iziar propio zuretzat ekarri dugu zure abes batza. Eskerrik asko. Gustora zaude? Oso. Gustatu zaizu gure kaxa? Ze... Deitu behar izan dituzu, behin baino gehiagotan gainera itziar. Ogeita maraldiz gutxienez. Ogeita maraldiz gutxienez deitu diogu itziar. Egia da. Beti zeugan beste zerbait egiteko, azkenean arrapatu genuen tarte bat, eta etorri izan, merezi izan du? Bai, bai. Zena belio izan du, bai. Ze kantatu behar dibuzu orain? Kantikorun jubilo. Bai, ez da? Bai, itziar. Bai. Eskerrik asko etortzea dut itziar. Zora garria zara. Itziar, bai. Eta besterik gabe, segi horrela xeta pare bat musurekin despeituko zaitut, bai. Honekin bukatu dugu. Kantatuta, bale, bai. Guz, zuek ikusera joango gara, itziar. Animo eta suerte menik horrela ere. Eta jarraituko dugu, zuekin ere gure kaxa. Zerikazko. Adios, baizko.